Bazein behin mutiko bat, Antoni izenekoa, bera oso itxia zen, izaerari buruz hitz egiterakoan. Baina neska laguna zuen eta atletismoa egiten zuen. Lasterketa preparatzen zegoen. Baina dudak sortzen dira. Antonio asko entrenatzen zuen, baina lasterketa irabaztea zen bere problema bakarra. Zer moduz, Antonio? Markan lortu baina ezinezkoa da, lan asko egiten duzu. Bai, baina amorratua nago. Madrilera iristean,